Oraintxe bukatu dugu Lizarran egin dugun jardunaldi hau erabileraren inguruan, hau antolatu du Euskaltzaindiak, Nafarroko gobernuaren laguntzaz eta Lizarrako udalaren laguntzaz. Bi horiek izan ditugu, biekin sinatzen dugu hitzarmena eta biek izan ditugu bide lagun jardunaldi honetan. Erabilera izan da noski gaurko hizpidea eta hor parte hartu dutenak denak ere ze zailtasun dagoen eta ze ekimen egiten ditugun edo egin daitezkeen aipatu dute. Batetik entzun ditugu referenteak edo izan daitezkeen bi persona, Maile Sarasua eta bestetik Oier Sanjurjo, biak ere nik uste dut ezagunak direla beren arloan, kirol arloan edo berso arloan edo literaturan. Gero hurrengo mailan berriz izan ditugu hiru gazte hauek ez dira hain ezagunak, baina nik uste dut esateko handia izan dutela hauek ere. Bi Lizarrakoa ziren eta bestea Azagrakoa, eta hirugarren mailan berriz hor izan ditugu bai ikastetxeetan edo ari direnak, ikastetxean zer egiten alduten euskara hori erabiltzeko edo zer lagungarri eskaintzen dituzten. Bestetik Lizarran euskararen aldeko elkartea edo entzun dugu eta honek ere esan digu zer ekimen egiten dituzten, hain zuzen ere bulkatu nahi dutelako euskararen erabilera karrika. Hori izan baita nik uste dut guziek, partaide guziek aipatu duten zerbait, hau da ikastetxetik kanpo zenbat erabiltzen den. Eta azkenik ekimen nik uste dut oso politia den bateko partaidea etorri zaigu, hau da Euskara Abentura, eta gaztek ze ilusioz hartzen duten ekimen hau. Eta zenbat parte hartzen duten euskara erabiltzeko beste egoera batean eta Euskal Herriko jende gehiago ezagutzeko eta Euskal Herriko puntuak ezagutzeko gainera. Jardunaldi honetan edo topaketa hau pasatu da eta orain gehiegi pentsatu gabe, baina nik uste dut bat azpimarratuko nuke gazteei gehiagotan entzun behar digula eta bide eman behar digula beraien sentimentuak eta emozioak azaltzeko eta beraiek nola bizi duten gaur egin duten hori bera egiteko. Eta bestetik nik esanen nuke saiatu behar dugula ahalik eta ekimen eta gustoko izan ditzazketenak eta batez ere egoera informaletara eramateko euskara. Eta gaztek horrela erakarriko ditugula uste dut euskarara.